sufrimendu hortatik egindako oihu bat, aitortzak beti oihu batzuk dira, oihu bat, nolabait, bigarren galderara, atako hortatik aterako duen galdera horretara iritsi arteko bidaia bat. Bidaia iniziatiko bat, honen edo. Eta nolabait, prozesu hori da kontatzen diguna, fundamentalki bigarren poeman. Eta aldatua da zerbait. Hirugarren poemari ditzen dio, eta honek nahiko garbi ikusten digu aldatu dela eta asko, bere percepzioan, infernu beltz batetik pasatu ondoren, depresio sekulako baten baitatik pasa ondoren, bizitza aurrera dagai. Aldatu da. Hainbeste aldatu da non liburuaren, eta badakit hau inkoskrientzia dela, beti pamari maite dugunok, beti aitatu izan dugu kontu zibiltzeko, hitz jolasekin eta txisteekin eta horrelakoekin, eta berak bat hilko. Berak berean segiten du geosko. Eta orduan, liburua irakurtzen hasi nintzenean, hementzio betiko pamari. Hasiera. Eta, berehala ordea, hasten danean hitz egiten saminenaz, erabat aldatzen da, eta hasierako tonuak ze ikusirik ez du. Alderantziz baizik. Eta ara nun, hirugarren partean, txiste horiek justifikatuagoa daudenak orain beste baten ahotan egiten dizkionat da biloba aitu nahi. Hobeagoak bere baino. Aldatu da tonua ere, berriro ere, azkeneko zera. Ja, ondoramenaren ondoren, beste tenore batean gaude. Egin dute bidea, eta ia honek zer ekartzen digun. Ez dakiguna da, morrek Poloniagaren aldaketa erabateko ekarriko dion, eta orduan tonuak eta idazteko moduak eta danak eragindak edituko diran esperientzi, peripezia horren ondoren, baina, berren dio, atera da zurotik, eta berak hasieran esaten duen bezitzela, eta itotzen dikun bezala, eta honekin bukatzen dut, irakurtzean lortzen hori da dunitzen. Orantxe esango badidate, mutu geratuko haiz, Jamari, baina idazteko gauza izango haiz, orantxe onartuko nuke, pozik. Hanka gutxiagotan sartuko nuke, hori seguru. Beste gauza batzuk lirateke balizko Parkinsona, Alzheimerra eta sail horretako eritasuna. Halakoetan ordez, gaiz degeneratibo baketza bere eutanasik bizi du, ez da? Ongi hiltzea baita, sufrimenturik gabe alegia, bizitzeko modu duin bakarra, azken ordurarte nik uste.